da ez, antzerkia egingo dizuegu. Ni Olimpia naiz eta antzerki honetan kontalaria izango naiz. Kaixo, ni Adun naiz eta antzerki honetan Mikel izango naiz. Kaixo, ni Maria naiz eta antzerki honetan Miren izango naiz. Kaixo, ni Natalia naiz eta antzerki honetan ikaslea izango naiz. Kaixo, ni Xabi naiz eta antzerki honetan irakaslea izango naiz. Kaixo, ni Kristina naiz eta antzerki honetan Mikelen laguna izango naiz. Kaixo, ni Maia naiz eta antzerki honetan Mikelen laguna izango naiz. Kaixo, ni Aitana naiz eta antzerki honetan ikaslea izango naiz. Kaixo, ni Aba naiz eta antzerki honetan ikaslea izango naiz. Kaixo, ni Kete naiz eta antzerki honetan Mikel laguna izango naiz. Kaixo, ni Alain naiz eta antzerki honetan Mikelen laguna izango naiz. Behin batean, irakasle bat ume bat zuekin zegoen. Kaixo, gaur ikasiko dugu alebrijeari buruz. Hau alebrife bat da. Begira, lehoi bat eta tximeleta bat. Begira, utxintxa bat eta arain bat. Begira, aste bat eta tximeleta bat. Begira, barrazkilo bat eta utxintxa bat. Begira, egonde bat eta txori bat. Artxo meketakoak eta guazen jolazen